Hurrengoa, Araitz Berasategi Armendariz Legazpitik. Hurrengoa, Ixone Lorenzo Bergara, Lezotik.
Hurrengoa, Nora Lafuente Arizti Legazpitik. Hurrengoa, Maile Arrasto Arazana, Amasa Bilabonatik.
Nere Sarasola Tejeria Zizurkildik. Jarraian, Nora Escudero Mujika Legazpitik.
Hurrengoa, Amets Lizeaga Garzia, Lasarte Oriatik. B sailarekin amaitzeko, Nerea Etxeberria Etxabe, Amasa Bilabonatik.
barkatu, argia behar ditugu hemen estenatokian? Hala bai. Bale, orduan, orain A-saiari hasiera emango diogu, hauek puntamotz eta agurra dantzatuko dute. Epaimaia mantentzen da, beraz, hasiera emango diogu. Lehenengo partaidea, Maider Elizondo Muñoz izango da, Errenteriatik. Hurrengoa, Amaiur Iturbe Lopete izango da, Lezotik.
Jarraian, Laia Ilarreta Gomez, Legorretatik. López, barkatu. Hurrengoa, Hugo Aro Martín, Lezotik.
Jarraian, Lucia Aro Martín, Lezotik. Hurrengoa, Irati Perez Lizarazu, Lezotik.
Jarraian, Jare Urreta Bizkaia Otamendi Erreteriatik. Hurrengoa, Gorane Villa Martínez, Lezotik.
Jarraian, Aide Maia Castaño Errenteriatik. Hurrengoa, Helenetik Abea Revuelta Errenteriatik.
Jarraian, Ane Perez Lizarazu Lezotik. Bukatzeko, Sara Eskudero Mujika Legazpitik.
Orain txapelketako parte hartzaileen txanda bukatuta, epaimahaiak bere lana bukatzen duen bitartean, herri arte eskolakoek, herri arte eskolako euskal dantzako ikasleek, ezpata dantza, aurkez aurke eta brokel dantzen saian oinarritutako pieza bat eskainiko dizkigute.
Eta hemen ditugu Juantxo Maia, Maite Gartzia eta Mikel Olaskoa. Saria banatuko dituztenak. Eta orain bai, liga irabazleekin hasiko gara. B sailetik lehenengo aldiz 3 irabazle izango ditugu, puntuazio bera lortu dutenak, beraz. Ixone Lorenzo Bergara, Lezotik. Lur Lakasta Santi Esteban, Lezotik ere bai. Eta Nora Eskudero Mujika, Legazpitik. Ixone, saria jaso eta argazkitxoa etako zuen. Bai. Txalo bere bat irikotea zen. Igual, goian gelitu daitezela, o gero... Bale, gero ingo dugu. Eta A saileko irabazlea, Hugo Aro Martín, Lezotik. Vale, orain bai, gazte mailako B saileko sariekin hasiko gara, eta lehenengo aipatuko ditut 7garrenetik 12garrenerako sailkatuak parte hartu duten ordenean. Hauek izango dira, Xalbat Maia Castaño, Araitz Berasategi Armendariz, Nora Lafuente Aristi, Mañi Arrastaro Zena, Amets Lizeaga García eta Nerea Etxeberria Etxebe. Jarri zaitez argazkitxorako. Gero. Gero denak. Bale. Ala, txalo bero bat. Orain hasiko naiz 6garrenetik lehenengora arte. 6garren saria, Izadi Arbelaitz Oliverirentzat, Errenteriatik. Maite Garziak emango ditu saria. Bosgarren saria, Nere Sarasola Tejeria, Zizurkildik. Jose Luisen Partez. Laugarren, June Osinalde Mendiola, Legazpitik. Juantxo Maiaren Partez saria. Eta podiuma. 3garren lekuan, Nora Eskudero Mujika Legazpitik. Mikel emango ditu saria. Bigarren sailkatua, Ixone Lorenzo Bergara, Lezotik. Eta gaurko B saileko irabazlea, Lur Lakasta Santi Esteban, Lezotik.
Gero dantzatuko dugu, bale? Bi saridunek batera. Eta orain, irabazlearen, irakaslearentzat ere badaukagu zerbait, beraz, Mikel Esnaola, igo zaitez. Eta besailarekin bukatzeko, herritarra den sailkatu honenaren saria oroigarria ere badaukagu, Izadi Arbelaitz Oliverirentzat. Bueno, zorionak denei, no? Eta orain ekingo diogu bigarren sailari, A sailari. Berriro ere, hasiko naiz, 6garrenetik 12garrenerako sailkatuak parte hartu duten ordenean. Lehenengoa, Maider Elizondo Muñoz, Errenteriarra. Lucia Aro Martín, Lezoarra. Irati Perez Lizarazu, Lezotik ere bai. Jare Urreta Bizkaia Otamendi Errenteriarra. Aide Maia Castaño Errenteriarra. Eta Helene Pikabea Revuelta Errenteriatik. Eta 6garren postutik hasita, ez daukagu tokirik, ja, no? Jarri bi fila bestela. Ez zuten nahi. 6garren saria, Laia Iarreta López Entzal, Legorretatik. Bosgarren lekuan, Amaiur Iturbe Lopetegi, Lezoarra. Laugarren saria, Sara Escudero Mujika Legazpiarrarentzat. Pantxo, kenbango dio. Eta podiumari hasiera emateko, Ane Perez Lizarazu, Lezoarra, 3garren saria. Bigarren postuan, Gorane Villa Martínez, Lezotik. Eta aurtengo A saieko txapelduna, Hugo Aro Martín, Lezoarra. Eta prestatzailearentzat saria ere badaukagunez, Intza Arauskin, mesedez, etorri zaitez. Intza, Josuak Txin, oroigarria eraman behar duzu. Bestela igual mugimenduarekin eroriko saiota. Zau jarrita ez? Hori da. Eskerrik asko Intza. Bale, eta azkenik, herritarra den lehenengo sailkatua Helene Pikabearentzat oroigarritxoa.
orain bai bi irabazleek agurra dantzatuko digute.